Zorionak oñatitik biziketan etorri zaten guztiei, eta zorionak ere maiatzaren 8an Euskal Herriko mendi guztiak jendez betetzen dituzten guztiei. Benetan izugarria izan zela eta izugarria izaten ari dela, izan bidea dinamikak urte bete egiten duen honetan, egiten ari diren ekimen eta bidearen parte izaten ari diren milaka pertsonak. Eta hori, herriz herri eta auzoz auzo egiten ari garen lanari esker da. Garbi daukagu horrela jarraitu behar degula. Azken hilabetetan ematen adiren pausoen bidetik jarraitzeko, lanean jarraitu behar degula. Urruketarekin eta lehen graduekin guztiz amaitzeko, gradu progresiren bidea guztiz irekitzeko, edo saguspenezko neurri guztiak guztiz amaitzeko, lanean jarraitu behar degula. Pauso batzuk eman dira, bai, baina oraindik etxerako bidea luzea da. Jarraitu behar dugu, hirula ordenak beteta dituzten preso guztiak etxean egon behar direla aldarrikatzen. Jarraitu behar dugu, gotzon bezala, larriki gaixo dauden presoak, beraien gaixotasunari aurre egiteko, etxean eta konfiantzazko medikoarekin egon behar direla aldarrikatzen. Gotzon bezala, beste 18 preso daudelako gaixotasun, larriki gaixo. Edo Joseba eta Sebas bezala, adinagusiko presoak ere etxean egon behar direla eta saguspenezko neurririk gabe egon behar direla aldarrikatzen jarraitu behar dugu. Piskanaka, ibilian aurrera goaz. Eta esan bezala, hori egiten ari garen lan, guztiak egiten ari garen lanari esker da. Bai herrietan, bai arlo sindikal, politiko edo instituzionalean, espetxe instituzioetan, edota eremu sozialean. Hori delako azkenean, bai izanbidea eta bai ibilian dinamikaren egitasmoa. Ahalik eta gehien zabaldu eta geroz eta gehiago bide honen parte izatea. Horregatik, gaur hemen Elgoibarren eta eskualdez eskualde, Gipuzkoako eskualde guztietatik pasako den dinamika hau, abuztuaren 21ean Donostin bukatuko da eta guztiok bertan aldarrikatuko ditugu pauso guzti hauek. Esan bezala, denei zorionak, animo denei lanean jarraitu behar degulako preso eta ieslari guztiak etxean izan arte. Eskerrik asko. Gizunea, azia ez dira hortan, gertatu.